Mendia utzi eta itsasora joko dugu gaurko saioan, arraunera. Kirolonen historian izan den apusturik gogoangarrienetakoa berregiten saiatuko gara. Segi, derbi! Hain zuzen ere, 1880 urtean, Ondarroako eta Donostiako treneruek jokatu zuten apustua, Luis Carrilen estropada. Orduko trabesa erreferentzia gisa hartu eta gure kasara moldatu dugu. Punta-puntako arraunlariak batuta, ia 18 itsasmila egingo ditugu trenerilan, Lekeitio eta Getaria artean. Ontzi urdinak Ondarroa ordezkatuko du, eta zuriak berriz Donostia. Bide erdian eta amaieran gainera, korrika egingo dugu. Venga, aziz galdute, Hostia. Ezkerrati. Venga, Rapaila giroa da itsasoan, eta horrek, berez beldurgarri gogorra den proba, are zailagoa bilakatuko du. Ez dut pentsatu ere egin nahi, Getaria iritsi aurretik, zenbat sufritu behar dugun. Hori makina emezte uteta gero! Makina berdera, hostia. Jokoa, astera doa. Hombre, Igor. Egunon. Zemuz gara? Ondo, San Marko. Ondo? Ondo. Ondo. Ondo goan? Bueno. Zemartxe Igor? Carrilen estropada, Bai. Donostiarrak Ondarrutaren kontra. Pasara, gorra. Egualdi ja? Eizia daude xente eta narratxa. Oso trapalio zu ez dainek, Bai. Leno hantxuri itzezun da, traineria baki usein establetan da, Txorua. ondo preparatu beharko dugu, urik ezartzeko eta gerrik gaur uste xente kastigatuko jala. Zenba demorako lanak hau? Ez da, 3 ordu igual gertatuko da. Aizia eta olatu erundi izartuko zaiguan, Iñaki? Trabe, zebatzetik desente landuko ego. Nik uste pixka lagunduko gula, bai. Pixkat baborretikan, baborretikan, baina nik uste diteuna alde izango ala. Bueno, erki, bandera do jokon, Horratik. Banderik esan dare baki galtzi inorri etxai gustatzen. Gailurra estrebeko lehenbiziko bandera, zio jokon. A ver. Zio karronen inberdezue? Ez. Jende gutxikin ondo eta lesionatu gabili berda. Igor? Ni motorren juteko oreka izango tena izen duak, osake ez. Ladera bat utzita? Bai, lehi kontura zoz egiten, baina korrikata gutxi gehiago. Baina hau gorko lana serioa da, Lekeitiotik abiatuta Getariara joango gara arraunean. Deban, trenerila bakoitzeko bikote batek Santa Catalina baselizara igo beharko du. Portuan ostera, ontzian sartu eta Getariarantz berriro arraunean. Han, San Antol mendian kokatu dugun bandera lehen hartzen duenak, irabaziko du gaurko desafioa. Bueno, parea, aurreko baten egon ginean, eta esan nizuen pixkat, zuen jendea aukeratzeko, nahi gendula jendea ez Ondarruko bakarrik eta ez Donostiarrak bakarrik, bai, gizon da emakume, eta, zuek hainbat jende zautzen zuen, orduan, Igor, ehorri, Bai, tartean gaztek, veteranok, Borja, Santurtzitik. Eguno, Borja. Bai, Ondo? Bai. Euk? Oser taldai, Ondarra bin bakina urtean ibilitakoa. Egunon. Beste veterano bat, Gentza. Izen lodik, Egunon. Ibai Zistiaga, San Juanen da ibilitakoa. Egunon, Ibai. Hainitze, parrek aztuko zaizkizu zuri. Kaixo, ondo. Eli Pescador. Ibaikatik. Bai. Hoxe, elantxo bekua. Bai. Alain Kolunga, Bai. urdai behin da bilena. Puntako jendea. Beste artista bat, Irati, San Juandik. Kaixo, Irati. Nerea Badiola, Vale. aurten hori jo dabil. Pene Gorronlaia Donostitik, Elitaso jauna. Julen, zemuz? Ondo, San Marko jo. Ondo, estropada honen berri bat zenukan? Carrilen estropada? Ez. Bueno, Ondarrutarrak eta Donostiarrak, 19. mendebukaran jokatutakoa, eta, Donostiarrak irabazi zuten, Bai, orduan. Erke, irabazte espazioa bakizue? Zer dakazuen? Parte zaren? Pentsatuet, gaur baborra lan asko inbierdula eta babor fuerte bat ezautzenik. Bai. Elkarrekin ibili ginen, hori jo. Ez dut pentsatuko nik. Gazta deitze jauna. Ni mendin korrikata bai, baina joan. Ni hoan enatxio korri biltzeko. Bai, motel. Bai? Motel, hoxe ba. Erdi-terdi? Nola erdi-terdi? Nik erdiatik beste erdira? Ez. Hasita buka, Igon, la ostra. Bueno, oan, jungo geha, izuntzako arraun elkartea, trenerilak
prestatzeko daude, betziterretan. Vale. Orduan, hor, arran plan. Vale? Vale. Venga, konforme. Bi taldeak osatu ditugu eta trainerilak prestatzeko garaia da. Arraunlari guztiak urduri daude. Distantzia oso handia baita. Traineru estropada batean baino, 6 aldiz handiagokoa hain zuzen ere. Beldur pixka bat zekat. Beldur pixka bat. Bidia zioke, hemendik garea. Kalkulatu, gaur egingo zuen distantzia urtian zehar trainerun entrenitu gutxi daudela. Hainbeste kilometrokoa. Zenbat milaia, 18 milia ditu. Eta edo 28 kilometro uste 28, 16 milia baino gehiago. Eta gaina traineria, ez tekela... Bai, eta trenerilean, eta bat ondarrukua, bestia Bermeotarra, bestia Ibaikekua, bestia hori jotarra, bakoitza errauketa batekin. Eskuke Nik atzaparrak ingabegi dikuitu. Nik atzaparrak aur txikitu mosi. Ipurdiare bai. Gutxi niko ide. Garra odoletan untzuke. Voluntario garra. Ja. Aguak izu zer dan? Kolunga agualdak izan. Ez, Zeu berriko minik eukitzen duzu? nik itxukutxo bat, Nik asko. Kuia. Fajak eta kristodanak. Kejika bat zazio. Kejika, ostras. Gerretatik ez da zuen sufritzen? Nik estropadan emoen dut inoiz, baina por si acaso. Domeketan igual natzera zein gorren eta omoten du, baina... Ni puntua ulo izakat. Eta hau baki izan ez da? Zarra zain jai eman, tio. Aiton zarran faja. Kolunga gaur iratzetineak. Da mutu goza gau. Nik ezautu ez jendia estropan. Aurrekoa bukatu ezin, eta hankakin, danga, ine. Norbeak ezin da. Gaur igual emago eskin, txabazik. Hombre, preparata, oso ondo preparata gu alako gauza bat etxeko, baina egixera bai inoiz ez duela alako. Azkenin pentsa berde gure estropadak 3 kilometro gisa hendi, eta gaur bazte izan izan. 90 kilometro pasau, hasi que gutzako erronka bat hau. Momento sexy de... Joe, hau ja... Horro, ezkerreko alderri. Hori lujo bat, ja. Zuen, esalde jozu alkarri ematen zuen. Ez, proia bota eta listo. Joder, gupa, Joder. Bene, Gugaztika baina. Nik poltxoan dara mate, eta geho behar bat jarriko ez. ze faja. Azuk egitzen zu orduan. Ni ere zarra nahi. Enaiz bakarra. Jo, gaina trenerila da, ostra. Txorua, markazio txorua, dela. Hor klabia pixanteko gortzia ondo. Pixka gortzen badeu. Hasiz, lasai eta gero ikungo ikusten. Embarkazio hau beste baino hobea dek, ezta? Beharko. Bai, hau hobea dek, Elkarrekin ondo konpontzen badia, holakuntzi txiki bat edakana da, elkarre egokitzea zaila dela. Itxasuan ondik eta zaila. Baina nik uste hasiera markatuko da desente eta hasiera moldatzen badia eta egokitzen baldin badia. Eske ni horrekin bai preokupatuan egon ez esaten nun. Osea, nola jungo ga? 2 metroko tipo bat eta ni neurri igualeta. Pues... Besokin bakarrik metroko parada baiten eta zu eta gerri hanketan sartutare zela jatzen. Ba, eske ni horrekin netzarrez dene. Azkenean eragina izango dute gauza askok ez, azken urdila hor 3 orduz hor rakarrozean eukitzeak, hor kriston zauria sortu daiteke. Ez dakigu nola reakzionatuko gorputzak ez, holako hain luze, ibili eta gehatu gabe eta ez dakigu ondo. Trenerila nahiko poliak azue, bai? Baina... Traileri ibarri zau da, guri esarra da. Oan ikusten dalek. Berak hartu dau material honena, eta hartu dau kolunga fuertien abebai, bera, barruen. Gure artean. Ilekuko, afai bagotu galde. Afai bagotu gara. Gorretik. No nos ganáis ni de coña. Venga, hor, Vale? Giputxirek ez dakiz esku emoten ondo. Hori ez esan, Bueno. Nik errazekat, jaungoiko maitio oan parrez. Ondo berotu. Bai. Ondo berotu. Pero, galdu da la griña de Remero, que trabaja telebistan, ya... Zerratikan esatek. Flojo. Bai? Lehen eras más duro, bai. Zerratikan. Harrian kontra galdu nulako? Bai. Horretik izataldia. Ez, ze nik telebistan ikusten txut eta...
Bai. Antes ipitzi zenuen la ceja, así, echando hostias. Eta bihundu inen naiz. Bihundu, bai. Bai, orduan berriz, hasi berko jazean. Arrable. Zer musuazte? Nola zuazte zuen? Hondures pagoiez ondo. Honduras bagoz ondo. Ni ez nago mentalizatuta. Ez. Eta oan arpegi honakat. Gaina. Baina, gero baki ze pasakoa. Oan bai parrez, gero ikusikoek, Ibon. Osa, mando zarra, pruta. Espero ikustia, bai. Urrustak. Maldizio baten. Zue gozak, azue txarra. Eta patroia, fiskatola. Iskaxa? Bai, hordak hau gu bentaja ondila. Bai, baborrak guk azkarra, ja, bai, zarra eta preparatu ez dana, baino, patroia gaur patrontzako lana baito. Bai, eta... Gaina mutua, gaina patroia. Mutua, gaina. Jo, Uribarren, zentzatek. Gerrarako prest. Besteak beste Urdaibai eta Portugaleteko patroia izan da Lur Uribarren elantxo betarra. 2 urtean geldirik egonda eta aurten berriro igoko da trenerura. Hain zuzen ere, Urdaibaiko treneruko patroi moduan. Patroiok, trenerune baino batez ere, trenerin jane asko gozatzen zuen, ezta? Ontze ja gogortuta joan da. Bai. Disfrutateko txalupa bat, baina, bueno, hori, ontsizeko gogortute doi benen. Disfrutatzeko ondo bilizkeo edo asko sufritzeko, Bai. Txoro baldin bai jo asko sufritzeko ontze jarri. Bai, hori da gaurko erronkariko gorrena. Espaldi egon dela 2 urte edo nau garraunen mundutia aparte, eta trainerian denpora gehiago montabarik, eta, bueno, ikusi itxosu zelan dagoen eta erronka gogorra izango nitzako bai. Ikuste gaur kakudala, enbarkazioak gogortzia. Gogortuta ematen badeu, horrible momentu. Estable eta Vale. kolunga gau gaina, tranquil. Bai, kolunga tiratzen bat jo bea bakarrik, beste gainutzeko bosten. Bai, ez. Hain indartzu alda, esatu bezin indartzu. Bai, ondo, kolunga ondo. Ondo gogorra. 20 urte daramatza Iñigo Larrinagak Ondarroako Arraun elkartean. Iaz Antiguako amak 8. postuan amaitu zuen Eusko Label Liga eta Larrinaga 2. patroirik onena izendatu zuten. Larrinaga, beste kontu bat, ni aspaldi bili gabe nago. Eta nik puntu haulak erriz ezkat. Nik jugun hau pixkanaka, gutxixio etzan ez da bat. Vale. Bueno, jendia ekarrita martxingo dugu? Bai. Vale. Trainerila urdinak ordezkatuko du Ondarroa. Istriborrean Oser Zaldai, Alain Kolunga eta Nerea Badiola. Ababorrean, Ibai Sistiaga, Eli Pescador eta ni neu. Iñigo Larrinaga izango dugu patroi. Donostia ordezkatzen berriz, Ontzi Zuria, Lur Uribarrenen agindupean. Borja Basterretxeak, Julen Elizazuk eta Irati Larrañagak Ababorrean egingo dute Arraun. Eta Istriborrean, Moises González, Gentza Zubiri eta Ainitze Kalonje. Oi, gaur gazta maitxu dat, me cago en Dios, tío. Objetivo eso, me cago en Dios, tío. Eman 5 minutu. Hor pari ordaina hasikoa. Cago la puta, ez dakitze! Bueno, Gabriela, kale sosketa inberkoa ba. Bai. Bai, venga Moises, sosketa. Bai? Bilok. Parren par, bikoiti bakoiti, ik aukeratu. Ni bikoiti beti. Ik bikoiti, nik bakoiti. Bai, 2, 3. Bikoiti, bat eta 3 lau. Aukeratu. Lur, nik lurreri txiko txata aukeratzen. Guko esta parti, erlako parte guk, urte dego. Hone bentajakin. Irabaziak, Getariko San Anton mendin, bandera aurrena heltzen dunak. Eta han, danak igo berko, Vale? Goraino? Goraino. Earki. Venga. Hori. Atento, babor! Babor, jade, venga. Eskukin te vas a morir. Eta justuniak, nivel favorez, Garbi. Hortik izangoek. Venga, gaziz galdute, Azkarrati. Atento ya, Prest! 5, 4, 3, 2, 1... Lekeitioko portutik Debaraino egingo dugu Arraun lehen zatian.
Ara iritsitakoan, trenerila bakoitzeko bina arraunlari koinetakoak jantzi eta Santa Catalina baselizaraino korrika igoko dira. Olatun aprobetxa eta laga jute. Hori, jolastu eta disfruta mutilak. Daniskako. Hori, babor, atento. Hori, aprobetxa. Hori. Beti gainentziak, Gainen jola, Venga. Atento, babor, iso bizkat. Hori. Pentsatu gaurko gogorrena, oitxura falti. Talde barrixera, gaur lehenengoko bidar, direkto zuzenin itxosun sartzen gaz. Denpora bat biko arraunketa bat hartzeko, neskak, mutilak, baborra, estriborra, isalik hori bai oso gauza gogor bat. Hori! Hori, atento! Lasai, lasai! Epa! Lasai! Kompleta arraunketi! Atento, labor! Labor, lasai estribor! Lasai estribor! Landu patroiak, Lasai estribor! Nahiko parejo diguazti, bai. Ondo ikuste ditut, neria bintzat ondo ikuste ditut, Guendik bide luzia dut, eta ez da lasai hartu behar da. Baina, arraunian da ondo ikuste ditut, eta, ikuste zueze kondizio dauden, kondizio oso txarrak, ezkerrak pixkat olatu bat aizia pixkat aldera azkaun, da hau bestaldea ondo atu ingozian danak. Ikustea ritmo ez dela oso bizila, baina ezke giro honekin de, eta ikusita aurretik atzelan da hon, pixkat indarra neurtin behar dira. 1880 urtean jokatu zen Donostiako eta Ondarroako treneruen arteko apustu ezaguna. Urte hartan, Kantauriko gareiezinak zioen bandera irabazi zuen Ondarroak, eta irainduta, Donostiarrek erronka bota zieten Bizkaitarrei. Lekeitiotik Getariaraino arraunean, Kantauri itsasoko trenerurik onena zeintzen erabakitzeko. Alde bakoitzak garaiko 25.000 peseta jarri zituen jokoan. Ondarroak galdu egin zuen eta ondorioak itzelak izan ziren herrian. Denbora asko behar izan zen Ondarroan, ondamenura hazteko. Gaur, estropadari buruz hitz egitera etorri gara Ondarroan. Fernando, egunon. Kaixo, zelan ba? Ondo. Ondo? Egoldi erragin ondo. Erki. Baldakizu, zerta edurne izan Ondarroara. Bai. Una etortzeko arrazoion asko daude, baina karrilen estropada, izen horrek ikatuen estropa hori buruz jakin nahi nuke. Erronka, Donostiarre botat zuten. Aurretik, Ondarrotarrek bandera importanten bat, garrantzitsuen bat ikabe zutelako. Los Invencibles del Cantábrico esate zuen, noticiero bilbaino. Eta ondoren zer gertatu zen. Kronista batek esaten du, se arruinó Ondarroa, erderaz esaten du, se arruinó Ondarroa. Bai, Bai, postura handia jogatu zuen da. Hainbesteko izan zen? Bai, gogorra izan zen. Konfiantza asko zeukaten Ondarrotarrak, kofradiko idazkariak esaten du, konfiantza gehiegi bihar bada, edo Donostiarrak espabilatuak. Eza kontaten dira, ze trampatxuk egon bat ezin egon maziren edo, baina, ez dago garbi. Ze trampa klase edo? Ez dakit, palakin, erramokin, arraunekin, finjauak, 3 klase zeukaten la Donostiarrak eta gu bat, baina kustioa da ze, Ambrosio Bedelaun eta Ondarroko patroia, hain presio handi eukizuen desafio naurren erronka horren ondoren, Leketxora joan zenela eta Leketxotik Kastrora. Eta Kastron bizi izan zen. Erbesteratu bihar, bai. Bai, zer dan, No arte presioa. Eta, txampuraren bezaldea, Luis Karril. Luis Karril, bai. Karril Donostian berriz. Donostian zen, aldarera igo zuten, Jamaikoaren parez da. Jamaikoa, bai. Oso ondo. Egunon. Bueno. Jendea. Egunon. Koldo, ez da? Bai. Patxi txaburu. Ia, galdera bota horri zupa. Karrilen estropadei buruz, zena abarmenduko zenuke. Zergatik galdu zuten Ondarrutarrek, zure ustez? Garai hartatik eta gaur daino, esaten zuten, estropada hori, Ondarruko patroik horre tradizioa egin zuela. Alegia, tongo intzula? Bai. Ondarru ekonomikoki dana deseustu, zorrakin gelditu. Bai, hainbeste jokatu altzak. Asko. Traineruak enberriak ere bai. Eta asko etxeetatik koltsoiak asko. Koltsoiak? Dara, herri guztiak apostu zuen. Hemen Ondarrun nola iritsi zaizuen, estropa honen berri eta nola transmititu da? Bozo labur, trampa egin zuten eta galdu egin genuen. Esaten dute patroiak lema, eron biharrean zuzen zapaleta eraman zuela, ginadak egiten zuela. Zuzo uste ezu?
komertzio eta ostalaritza elkarteak luzatu zuen desafioa, eta dirua ere eura jarri zuten. Orduan ohorea baino gehiago, agian esango nuke interes ekonomiko bat dagoela. Dirua dagoena jokuan, agian, gaizarela zerbait eroster egiteko. Alegia, aldatu duzu, bakarren bat erosteko, ondarrutarren bat erosteko. Hori da. Patroia erosteko, garbitzen da. Hori da. Dirudienez horrela izan zen, dirudienez, nik ezin dut esan, Horre gero, Gipuzkoako egunkaritan, keragarrizko zera izan zuen, sona handia izan zuen, izan zen, titularra izan zen. Bilboko garaiari, Donostiko garaiak irabaztea, hori Donostiarentzat oso garrantzitsua zen. Ondo, bora irukote, eskerrik asko. Fronte motelea. Bai, erarte. Segi! ¡Habla otro zona! ¡Atentos! ¡Ahí va, tira, ¡Ahí! ¡Ahí! ¡Ahí va! ¡Apa, Borja, Venga, lasai, tripula, eskuk ateatzen, bai! Ahí va! ¡Eso! ¡Ahí va! ¡Ahí va, oso ondo! ¡Zein oztabe! ¡Ahí va, beste bat! Arranka, Borja! Mutiak, oso ondo horiek, ¿vale? Vamos a remar redondo. Hau. Segi, pares guzeta, equipo! Oso ondo. Hori. Atento labor. Hori bot. Sartingo gara, Hori, Eli. Amen, Cacho bueno. Bilatu gora babor. Ontxe gora babor. Nivel. Hau ederra ibon! Hori nerea! Atento ontxe! Atento! Babor lana! Hai babor luze hori, Oso da! Hor, ederto! Hor! Ez jauzi! Hori! Oso ona hau! Muy buena! Boina! Ai! Luze! Apoya! Eta aquí, apoya! Luzer! Apa, lasai, Olatu! Bea! Ahor! Oso ondo! Se pone de 9, voy! Atera el Borja, muérdele! Eso! Se pone otra, Atentos! Paciencia! Eta lasa! Paciencia! Lasa de Borja, Venga, solo asegurar. Guanche, Guillo de bicicleta. Aprovecha hoy. Venga, Gazta. Hori, Gazta. Lasai. Ondo, Ibai, Lasai. Oide, Goster. Hori. Ondo, Kolunga, ondo. Hori. Bultzata nivel, Inigo, bultzata nivel. Ama, que Nivela bakarrik, Nivel, equipo. Bukata nivel. Hori. Apoya eta eru. Vamos, gorputze. Hori bot, erra. Oso ondo. Horri bon lana, Hori bai. Oso ondo, nerea. Hor estriborre. Lanara lagundu baborrai. Aio atzera. Beldurre mateit bizixan marrezotei joazten. Ritmoa ondixan marra dakau eta hori neurtu behar izango dugu. Lur! Ritmoa eta zaindu, Bai, ez dakit parai, ez tegote. 30 bat! Bale. Ireki pixkat! Lasai, Ei! Olako hori hartuko, Ibili! Lur! Segurame, Arra una eurotan ibili pixka gehiago eta lasaizio! Ei, olako hori, atentos! Ahora! Aprovecha hori! Oide! Babor, karra, babor! Donosti karra bestia, Nik uste pare nire joaztira olatu nara bera. Bilak ere olatu gartzen nahi dira eta zeinek aprobetxatzen duen geixio guak are gartzeu pixka aurria. Ez dakit, geixo jotzen ez dute dira nahi. Nik uste aurria hartzeatik olatu aprobetxatu nahian da biltza, hasi bestik ez da inda hau luze jungoa eta hor barrun neurri hartu beharko joe. Oso parekatute, txalupa bisai! Aprovecha babor! Hori, agarra babor, korputze!
Gorputze! Segi lasai mutilak, bost palada goiti siesti behaie! Hori! Bost palada goiti siesti! Hori! Segi lania! Hori ez da ixe, Aiba babor honi! Atento babor, buka! Aiba honi atzea! Apa, Venga, luze eta hartu arnazi. Luze! Ai! Guko goita behazi, behaiek goita zazpi! Mutilak! Oiko ez pensar, Remar! Nik uste resistentzi kontua izango dela, indarra baino. Orduan, akaso hasiera batean muturra ateatzen ahal egin du eta gero dosifikatu. Hori importante izango da. Zau! Talara! Zau! Horralain! Oide gazta, hori, segi! Geratu batziz! Segi eskuki! Nivela! Nivel bakarrik! Bultza eta segi! Bultza eta segi! Ibonek aber nola aguantatzen bestia preparauta daude, baina Ibon arraunian baki, baina aspaldi gatuta dut, eta aber. Abdominalak eta gerrik eta eskuke seguna txikitu ingoitu, bate ibili gabe da, eta aber ikusin behar nola jutean. Oso ondo gua, gazta! Segi! Kasi! Babor, atento! Lasai honetan! Pazientzia! Gorputza pixoagin bakarrik, Ibon! Apoia eta eama! Apoia eta eama! Oso ondo! Nik gure taldi ikusten dut ondo, baina ni pentsatzen dut beste taldik irabaziko eskule. Irabaztea jungo nea muerte, baina atzanin beste taldin, ligerua, dana ikusten dut aurten bara bizela guk gaztainazpi eta abdominalak ez da aguantakotzen. Eta bastante importante, behin abdominalak da lumbarra faiaten batzu abertzetxen da den. Eta erremu borja, venga, apa, Ani, luze atara esku, bai? Borja, luze atara esku! Ederra, ekipo! Jolastu eta disfruta! Bak! Ontxe jangotza buru eta! Segi guk, Bai! Ei! Paziente! Buka eta agarra babor! Hori! Sujeta eta nivela! Lasai! Nivel! Lasai, kolunga, lasai! Hori! Gitxike! Nigo baitu! Bai! Nitea justu niak, nitea justu zurikoa. Bai! Batian da nivela bakarrik. Oso ondo! Hori temaria guriek, Hori ekipo, entzun dugu danot! Puntan entzun dugu! Nivel, Apa, Borja, mírame. Hasta aquí el día. Oso ondo, apala, inkila zinomak. Oso ondo, txapeldun. Ba! Oso ondo. Hori segi hor. Venga, opa, venga, oso loztabe. Bat! Eta bi! Hori, Ibon, zuko latu zakarak aprobetxa. Bai. Eta lagundu nivelatet. Hori, babor, hartu! Babor! Hori, bai! Ahí va Ibone! ¡Hijo mierde cómodo! ¡Y que escato! Hori! Ahí va Uni! Oso ondo! Ibor, lasai! Ahí va! Ahí! Apa inicie! Ea, guazen lasai! Borja entxu! Atara esku, lasai! Ibor, non dauz? Amen aurri, treneri jabi! Baina gure kaline sartunde. Bakarria garbi juti, Venga, guazen garbi! Bat! Eta hori, venga, lasai! Ei, olatu hau! Atento, Borja! Arranka! Apa iratitxo, Apa inize, txapeldun! Garbi! Apa, Borja, venga! Saka mano! Nivel, babor, gorputza! Guain emateu guriak aurria pixkat hartu, Arraunian ondo ikuste ditut asentauta, bestia pixka bizixik ikuste ditut beste taldia. Eta, klaro, normala, guain haiek aurri hartu benian de bestia gatzian ikusten, lasa joitea Arraunian ez, eta hauek alderantziz, pixkat apuratu xio, baina, bueno, guain dikan bide asko aurretik eta zer gauza daka pasatzia, ez? Oso ondo! Kontrolata gata, Nigo baitu kontinazue. Bai! Baina, tirua jota ziazi. Baina nire bai, Vale, lagundu ya zure pixka, Bai! Haupa, ekipo! Lagundu, atento, rolatu da!
Oso ondo! Oso ondo! Segi, Ani, segi! Aio, gabor, atento batu! Venga, ospa ebekin guazen! Tapa moi, Ondo sigue, Borja. ¿Vas bien? Venga, ánimo, Solo tienes que apoyar la pala y acabarle, ¿vale? Su luce. Ahí va. Echa el cuerpo. Te vas a morir. Hor mutriko batzian uste nahi gehiagia, eta hortxeak gaude ba. A ber, nik uste hartuko bela atxen aldia, pixkat. A ber, bestiak ondo ikustea ez. Mutila preparatuta daude, arraunian daude, eta hoxe aguantatuko bela, Baina, Ibonekin dakat, duda, Ibon, a ber. Guain, a ber, gehatzean nola rekuperatzen da, ze esateun behak, a ber, igual, zeuzen modifikatu beharko dugu guntzin, behak komodu juteko, baina, bai, eske, normala, baldeiz, legeitiotik de baino etortzia, nahikoa egiten nahi da, nahikoa eta nahi egite esan harrituta uste nahi zait, baina guain ja ikustea, nola kosta ezaion bizkarra etzatia, normala, abdominala txikitu eta uki behitu. Lana, hori, boz, hau bai! Lana, atento, labor! Hori, Eli! Baur! Hori, boz! Suave! Suave, estribor, para, estribor! Hori, Ozer! Segi! Segi, boz! Segi! Ai, guain ikande gerra emango be. Ikustea, ez duela etzi ez, guain dela gutxi behidatu ez, eta ikustea, goguak indatoztila, eta, bueno, amoreik eman gabe, baina, bueno, a ber, abantaila bintzat guain goz gure alde dikoa. Minutu bat ez dago, osea, que eozer gauza gertatzea daka. ¡Agolatua! ¡Va! ¡Salvador! Síguele! Pues ahora sí que estamos en río, ahora no hay que perdonar, No hay más aquí, Venga, Hori! Segi! Carga a bor, hostia! Harto arraza! Vale! Segi, Nerea! Segi, Eli! Segi, Boz! Besto latu bat, Ahí venga, ontxe! Ahora, el mutille ya enseñaos, Ahora hay que apretar, ¡Atento! ¡Vale! ¡Va! ¡Valgue yo! ¡Amar segundos, ¡Amar! ¡Eta oin! Parar el bote y gente que da tu trañille. Ona! Venga, Ya está. Hostia, mutilla. Qué guapo, Taneska, tiene huevos, hau etxi, Ura, hosti. bai. Mira, txarriltxik, me cago, Dios. Kostako batzu, Dios. Ni espero nean zertxo baitu beto etorri zena, baina, bueno, azkenean itxasua gaizki dago, aixiakin, baten batek inoiz ez da bela arraunein, banko fijon da gaine itxasuan, da esan nahiko moldatu gera, ez? Nintzako bestiko biari, baina gu dakagoenan ikusten dut arraunkeriaz, igualea iraz engeikela. Eta gainak, Ibon eta Ukitxe be abdominala jo dute atzarin, konpensaten juten ga estriborra baborrea botaten, porque eurak, Ibon ez da botaten baborrea ezin jau, pali libratzeko estriborra botaten da. Ibon, oso txartu abdominalakin, oso gaizki. Ordu bete eta hogeien dugu. Eta ordu bete abdominalak zutzu aguantaten. Tramo erdi egin dau tumba barik. Jarritxe eta libra naxa. Baina, ondo. Argi eguan abdominalak zutzen aguantako. Gorriak ikusita iritsi gara debara. Nekearen ondorioak dagoeneko agerikoak dira. Gutako askok eskuak zauriz josita ditugu, eta nekeak gaina hartu digu. Orain, bibikoteek Santa Katalinaraino igo beharko dute. Hainitzek eta lurrek egingo dute korrika batetik, eta osertzek eta biok bestetik. Vale, 3, 2, 1, aurrea! 3, 4, 3, 2, 1, venga! Base. Venga, lasai. Y vos no sos joite hoy, guasi, guasi. Jangan ipurdi nio beto. Venga, kita nio beto. Bai. Gora kango, bai. Venga, para. Suerte, resua, Venga, Ibon kaskaldu hori,
ikusten dut ongun satixatako zela beste ekipuai. Porque ibon da flojo bakarrik abdominal lagatxik, fizikamente nitzako one bixak irabazin gotze beste ekipuai. Nahi! Nahi! Venga, ni se va, aprovecha, torri. Venga, lasa, torri. Oso ondo. Hartu arnaza, Ibon jota hoi, Bai, bai. Nik? Bai. Euro? Bai. Base, venga. Lasai, lur. Bai. Creo que esan, Kosti. Oie, gata jota hartu, Mari, la hostia, pile luzetik behar duk. Hau indio. Ibon ez egin doi, me cago en dezka bilda. Hori señal ona. Venga, txapeldun. Sartuan. Venga, pasa. Apa, venga, Ibon me cago en dezka hoi, Horrek utxako señal ona. Hortik izango, Venga, lazin galdute, Venga, lasai. Hau indio. Hemendik! Hauela, hostia. Ezkerretik! Venga, Ibon atzela degi, ezin hau da. Ibon doi ezko, Juano. Kela, ezin da potru gimen zorre. Venga, lasai horre. Eskulomon, eta venga. Oso ondo, venga. Apatza beldu. Ibonek ezin da potru gimez, Eitxe zauzena, la hostia, zu pentsa hori, Txafogok. Kontu natajukin, Zuek hartu ezue. Metro asko itxezu ez da. Venga, bazit! Ja, bazit, korrika, hasiko, venga. Kontuz, Bazit, beruz. Venga, bazit. Venga, opa, Bai. Venga, bazit. Venga, opa. Kada barikoin, Horregametik, gainitxe, oso ondo. Kontu izorre. Venga, gainitxe, oso ondo, Ben kontuz. Txarraziok, Apa, oso ondo, venga, base. Hombre, atzetik. Eba yendo, visto, Venga, sigue, urre hoy, venga, adelante. Somos osert. Ondo osert. Venga, va ya, Venga, para que inicie. Venga, inicie, hecho ánimo, Venga, guase. No hay más que champi, inicie. Gogorra bai. Venga, azka 2 metro, que ahora no son no, Ez da egin bihar, bai. Armazi hartu da, venga. Lasai. Apa. Ay. Oso ondo. Cabrones.
minutu eta 26 segundoko aldea atera diegu zuriei, eta beraz, tarte hori lehenago irtengo gara debatik. Getariako portura llegatzean, beste korrikaldi bat osatu beharko dugu, baina orduan, ontzietako arraunlari guztiek joan beharko dute San Anton mendira. Iritsi eta mendigailurrean dagoen bandera lehen astintzen duen taldeak irabaziko du estropada. Oso importante, sentidua zurtengo bitxosa, Bukata nivel! Ez dakit hor problema asko egitu, hemen debatik ateatzen erreiotikan hor olatu alertu itea eta ez baina ondo atzen, nahiko lan. A ber, urik ez duen hartzen da, baina mareare geizten nahi da eta don korrientekin olatua ja alertuta sartzea. Mira, olatua ez, alertuta dator. Atento! Kontuz! Segi! Kampu gaiata, kampuz! Bainik ekipu oso ondo gusten dut. Hobetuen arraunkeria atrapaten damena guren jogu eta irabaziko dau. Eta gu bastante luzea itxen dugu. Así que brankaz eta igual irabazinik. Bai, bon eta berrezela nomota duten horrek abdominala ja apurtu dakoz, eta ez gako ez da be buelta mongo, baina, bueno, ondo. Lasai, garbi, ekipo! Importante, batea eta garbi! Bat! Bi! Ondo! Haupa, mutila, komai Dios, gabizela janda denpora, Enkazu, vale, segi bardi. Importante no fallar. Borja, esa puta pala, quiero que me vaya solo apoyando, vale? Mugitu dugu jendea pixkat, pues igual gitxiago landuta daukana itxasunan da probara pixkat pasa eta mugimendu batzuk eta gero apalkaren bat eraldatu dugu eta horrela hobeto moldatzen geran. Ez gazta izten justo, ja ekipo bat ipinitxe gara horretxa zenbizu aurrea. Gu badakau bat, erdixan ez tanatun batez. Ez gazta izten, justo, baina bueno. Atzanin ontsi konturaturik kontixu mutiak ez dago esan hon arte, eta ontsi esan dago ez dela ibili itxosun. Eta aukeratura usten dut, neski erdire pasati. Bakoitza berarekin, Bakoitzak bere estrategia. Bai, bakoitza berarekin, eta, bueno, jakingo dugu, ondo dako edo txarrerako etorri daikun. Borja arazo azka fijon ibili gabe eta itxason ibili gabeko mutila da, eta, bueno, animo handiekin torri da, baina azkenen itxasoak belega ezartzeko ezta, eta gaizki pasatzen nahi da, eta, bueno, guain hor aurren jarri deu, nik uste hor laseixoa jungo dela, edo bere lana erresoa bilatuko dula, baina gero betikoa da, pixka taukatea da, eta batzuk eta bestek nekaera etortzen zaien bezala gaina, ontziak ere nabaitzeu, eta pixka danantzako ere lana izango dira. Batzuntzako gehiago eta beste batzuntzako gutxiago, baina danantzako lanak. Bilatu gora! Hori! Arrima gizten go, Hola, zuzen, Zumaia. Bai. Bile galtzen dago, Oidek, Ibon, oidek! Aiban eskake, oso ondo, oso ondo! Aiba zertze! Begiratu besteik ez dago, pixkatu lertze bazue. Arraunian movimentuk eta nola haidian, hainbeste denbo arraunian da iten haidian eitia, kristo meritua, danena. Ibon arraunlaia izan da, nahiz da guain urte batzuk geldik egon, behi da nola haidian sufritzen ez. Gorpuntzan zatez da olako pasarak onak izate, baina bueno, azkenian erotikan desenteak arraunlaia normalian da, bueno, hauek bukatuko hauek. Eta bi, venga, boze! Ai! Hop! Ai! Egitze, ondo! Venga, Indarrekin gabe, pisua jarri, arrauna jarri horretan da pisua. Boze dira zoztabe, Bat, venga, oztabe! Eta binea, komodo! Ai! Hor muskularki azkenen faiatzeunen ja, gorputzak, ja dinamika izaitzea ere koste egite zaio. Hor leheno Borja bezala xegoin nahi nintze,
korrika ere indu, eta azkenen dena pixka lana gainezka. Ospo kontua baina azkenen lan muskularra da, eta muskuloak itxe egite unen, eta faioa egite unen ja gero kosta egitea. Buelta emateko ja denbora behar da rekuperatzeko. ¡Apa, inicia el champion! ¡Apa, Urja, venga, bate! Venga, caso en patrulla, venga. Gracias, Emilia, Controla tú. Y toda ventaja, Antillo. A ver, controlate de un pizca, ¿vale? Venga. Arranqueta. ¡Un chivador! ¡Un chivón! ¡Ole, equipo! Disfruta, aurretik, pista berratik! Una Zumaia llegó. Laster Zumaia! Eta ez rebota gero! Balada bat! Arraunerako baldintzak gero eta kaskarragoak dira, baina bi trenerilen arteko tartea zabalduz doa, eta etzan ezinik noan arren, horrek ematen dit jarraitzeko indarra. Atzera! Segi hor! Isalduta lasai! Atento! Atento, etxe! Eskapa estribar! Segi! Altza labor! Hori bon! Rekuperatuko alde barrauketa, venga! Bi para, venga! Bat! Biak! Bat! Dabi! Lasai, lasai equipo! Hori! Zumaia de equipo! Hartu labor! Esan dut txukatuko nereak. Nerea una txuka igual zu. Vamos! Lasai! Nerea amigonek botegi! Bitxike! Oso ondo! Borja! Ataque! Aba, Borja, ite! Borja, para hori! Horra, hostia, Ahí va, venga! Ahí va, txera! Ahí va, txera! Ahí va, txera! Apa, equipo! Apa, equipo, me cago en la leche, Venga, oaxe! Mira, zaunakidu, Bai! Hora zaitu gainatzen egetaria, Ba, atxika, Igor! Atxika! Bai! Bai! Geratu egunok, Bai! Hora zaitu gainatzen. Vale, baborri narraun bat itxia. Sí. Lasai, kolumna! Lasai, injarra! Baborri ninjar erramo bat itxia, apoio bat itxia. Lasai, estribor! Nerea! Bakazu atxikateko! Lagundu ibonei! Lasai! Osertz gehatuko da, atxikateko! Oso ondo, oso ondo! Hori, talde lan amen! Oso ondo, equipo, Ibon! Anda, Arranca, está bien, que no muera, ¿vale? Aposta de chispapurtxu bat, Bat! Eta bi! Hop! Ai! Hop! Ai! Bat! Apa, equipo, ez da asko geratzen, Benetan, ¿vale? Ja izala urbiltzen gauz, Hemen da, Getaiko portu, Hop! Gabi! Apa, Ibon! Tranquilatu arnazi, bezegi atxikaten. Hor! Atento! Hori! Ondo ja hemen Getarin gaude, ja rato ja hortxeak hau eta dakaun bentajak indik usteet, ja ez dira aldingo. Eta ki, 3 bat minutu bemo, ja gutxinez. Oso ondo! Hori! Hori bai! Aupa Ibon! Aupa Ibon! Hori nerea! Listo gazda! Ja, Ibon de azkenetan dota. A ber, aguantatzeu. Eoskorra da eta bukatuko. Baina, bueno, bila urgatuko erki. Venga! 5 minutu Getarin gauz, animo ya! Atento, abor! Wow! Eso es! Gure bizu! Venga, bazen,
Venga, vamos bien. Apa, Kiko, Minuto 2 eta baretan, Karga! Hori bon, makina, Makina, elmeste urteta gero, kauen Dios! Makina, de la hostia. Segi! Ibon, jun lasai, bertan gaz eta, bertan gaz! Itxuri emon, oso ondo! Oso ondo! Atento! Hori ozen! Balantza, puta zene, Hori equipo! Barrungaz da! Ahí va! Bat! Davi! Pazientzia! Lasai! Vamos, lasai etorri atakea. Hori! Zorionak, equipo! Gazta, zuk esan, Ahí va ordut! Bat! Eta bi! Salta! Haupa neska! Hori! Arriba launak, Eso, Oide, kalai! Iru! Oide, Kibai! Oide, Koster! Saupo! Aide, Inigo! Sauzei! Oide, Gazta! Zazpi segi! Zortzi segi! Behatzi segi! Segi arropa! Ahí va, iru! Bat! Bi! Iru! Oso ondo! Mira. Gutzako gogorra izan bara, eta gu mina hartu barau, berak, eske ez zilegi imagina behin. Hainbeste denbora arrauni nahin baik, eta hainbeste denbora gaur egin jau hainbeste etxi, meritu bintzat ezin gau gendu. Oso gorra, tia. Oso gorra. Hiru ordu terdi labadora baten nola. Gerrik eta kristok eta abe gaina eliteko jendiakin, da ni ez naho ja hola biltzeko. Bixar bertan ditzako oitxik ezin gora altza, osea, oitxik kroketi etxemenero bota bikora, porque ezin gora altza. Guelti bizkat ontxe deskantza eta guelti modetzan ingorputzak, ja, txof, ahí se queda. Apa, equipo, Ánimo, ahí va usted para la base. Venga, ¡ay! Ahí va, apa, equipo. Zeinak, hoi sufrimentu puta zen ekarrik. Eide, Luzi, entzaiak puta. Sufrimentu baino baldakiz, Mina, gerrik, eta etzan ezin, baldakiz, ezin nahi. Venga, opa, venga, oche. Vamos, despreparatuat. Venga, seguir detrás. Fuera, vale. Vas a quedarte, Premilia. Bien. Datos, Imaginatzen zu, pikatuta etorrita hemen jokatu behar bandera. Me muero. Osea, txinilite ikut balak ikatzen. Abekatu, guraki. Bueno, lehenbiziko bandera horten? Bai. Azkena zen. Hori da. Haizu, hiru ordutak jo, herruin. Bai. Gaurko azkenera zidan. Kolun ez da dela, fin, korrika egiten. Ez da baina korrika egiteko. Kolunen seguro, pero antes de que tirar la mesa. Bai. Zankada luzea badako. Nik hogei irabazteko zein berretuten. Ostia. Nere burutu ize pasadian, gaur hor. Bai. Bonito del público. Salau, pebara. Kolunga indartsua. Indartsua. Niren jarra jondei, zeuri eruten, kabroian.
Ya te digo. Ezi bizitio erramandenik, gau. Ze, ondo, horra, ze. Ondo, horra, ez da? Bai. Vale. Venga, opa, Venga. Bueno, Larri! Esperientzia politxen nintzako, gorra eta lusi. Baina ni gustan zen. Bai, hori, erronka modure oso erronka politxe. Esan da nireak esan modure oso luzi izan da, eta bueno, ez neukan esperantza handirik amatxuko gendune hau erronki, hainbeste urte bitxe gero errondetan, baina bueno, amatxuro eta ondo. Taldekirik txapeldun batzuk izen di, dokigu bat ez da baila sekulen jarra itxosun, zen daban komo biegu, eta bueno, txapeldun bat esporta, eta hainitzepe bai korrik egin dau, gero arraunin, da bueno, ni posik taldekirikin, eta bueno, baina bai, oso gorrein asko. Hasieran ondo hartu jo, eta gustora, eta baino gero duzein da, eta molestiak, zauriak, eta bueno, bagoen pixkat. Idatziz edo esan da errexe ematen du, baina hor lan egin behar da eta hori egin behar da. Ez dakit errepikatuko nuken, baina ontxe esan gutxit ezetz, baina bueno, bihar da etxirea pentsata erronka polita ez, traineroakin uste dute politago izango lirakera, baina... Helburua iristea zen eta, bueno, naiztatzetik iritsi behintzat. Bai. Lortu dugu eta ibon pozik utziko dugu behintzat. Bai, beti galtzen dugu, erronka danak orduen bat itxi bizan, no? Bestela... Ibon! Gora!